Planteamendua da pizka bat kokatzea deliberazioaren instituzionalizazioa nahi badugu, prozesu horretan nik planteatzen nuena zen begirada estrategiko bat, behar dela. Begirada estrategiko bat esan nahi du ondo ulertzea nora joan nahi dugun, eta zentzuenetan nik esaten nuen helburu izan behar dela demokrazia, azken finean krazia hitz horren atzean deliberazioak irtenbide asko ematen ditu, baina nik aipatzen nuen agian demoaren kontzeptua beste buelta bat eman beharko genioke, ikusteko ze puntoraino olako dinamikak baliogarriak dira demo bat edo gu bat indartzeko. Zentzu horretan, nire planteamendua zen ikustea deliberazio prozesuak ikuspegi zabal batean eta kokatu partaidetzako puzzle handiago batean. Zentzu horretan, deliberaziotik sortutako proposamenak, agian gobernantza kolaboratiboan landu ahalko genituzke, eragile artean beharrak eta baita ere interbentzioak banatzeko, eta bukatu ahalko ginateke hortik sortutako proposamenak presupuesto edo aurrekontu parte hartzaileak eramaten. Azken finean nik pentsatzen dut hibridatu behar ditugula prozesu hauek eta baliogarriak berez, baina baliogarriagoak dira gure helburua baldin bada sareak astindu eta demoa eta gua indartu. Gure panelean aipatu duguna da Euskal Herriko Herritarren Batzarra nola diseinatu dugun eta izan diren ezaugarri nagusienak. Beraz, badakigu batzar horiek ezaugarri asko dituztela eta gehienak daude Herritarren Batzar horretan ere, baina hiru ezaugarri nabarmenduko ditut edo azpimarratuko ditut. Lehena da batzar iraunkorra izango dela, kasu gehienetan aldi batez egiten da eta gero hurrengora arte denbora pasatzen da eta beraz, kasu honetan batzar iraunkorra da. Bigarren ezaugarria da herritarrek berek erabakiko dutela batzarraren agenda, horrek esan nahi du ze galderari erantzungo dutela. Eta hirugarren ezaugarria da, saiatu garela hor sistema politikoarekin harreman sakona eta zuzena ukaitea. Azken finean batzarren helburua baita egiten diren gomendioak gero politika publikoak bilakatzea. Pasaden otsailean, trantsizio energetiko eta klima aldaketaren legea onartu zen, adostasun handi batekin gainera. Eta lege horrek jasotzen du bere bigarren kapituluan jasotzen ditu parte hartzeko organo batzuk, ez? Eta horien artean dago herritarren batzarra, Euskadiko herritarren batzarra. Eta orduan orain arte energiaren euskal erakundearekin batera elkarlanean batzar horren diseinuan ibili gara eta esan nahiko nuke diseinu horretarako ere kontuan hartu ditugula legeak berak sortu edo aipatzen ditu hainbat organo, saiatuz organo horietako bakoitzeri bere papera edo bere rola ematen.